Eguzki instalazio fotovoltaikoen zeregina eguzki izpien energia zuzen zuzenean energia elektriko bihurtzea da. Sistema fotovoltaikoen osagai nagusiak hiru dira: panelak, metagailuak eta karga erreguladoreak. Panelen oinarrizko osagaia zelula fotovoltaikoa da. Zelula fotovoltaikoak material erdi eroalezko bi geruzaz osatuta daude. Eguzki erradiazioak bi geruzen artean potentzial diferentzia sortzen du, tentsioa. Zeluletan erabiltzen den material ezagunena silizioa da. Zelulak elektrikoki konektatuta daude, normalean, seriean, eta konexio mekanismoaren multzoarekin batera moduluak osatzen dituzte. Moduluak seriean, paraleloan edo biak kombinatuta konektatuz, tentsio desberdina lor daiteke. Hori bai, lortzen den korrontea zuzena da, eta korrontea alterno bihurtu behar izaten da. Modulu multzoek, koneksioek, babesleek eta gainerako osagarriek osatzen dituzte panelak. Produzitutako energia elektrikoa gordetzen du metagailuak. Eguzkirik ez dagoenean, erabili ahal izateko. Metagailuaren ahalmena ampere ordutan neurtzen da. Hau da, borneen arteko tentsioari intentsitate jakin bat emateko gaiden ordu kopurua. Sistema fotovoltaikoetan instalazioaren autonomia bost egun ingurukoa izaten da, edo bestela esan da, eun ordu ingurukoa. Karga erreguladoreak panelean lortutako korronte elektrikoa metagailuen egoerara egokitu eta metagailuentzat kaltegarriak izan daitezkeen deskarga eta gainkargak eragozten ditu. Horretarako, metagailuen borneen arteko tentsioa neurtzen du. Erreguladoreak serian konektaturik egon daitezke edo paraleloan. Serian, daudenek, etengailuen antzera lan egiten dute, hau da, Metagailuak beteta daudenean, korrontearen bidea eten egiten dute. Paraleloan daudenek aldiz, korrontea beste erresistentzia batera desbideratzen dute. Panel, metagailu eta ez gain, sistema fotovoltaikoek beste elementu osagarri batzuk ere izaten dituzte. Besteak beste neurketa eta kontrol sistemak instalazioaren egoerari buruzko informazioa jasotzeko eta korronte alderantz korronte zuzena korronte alterno bihurtzeko. Energia fotovoltaikoa ekoiztea oso garbia den arren, zenbait ingurumen arazo sortzen ditu. Ikus ditzagun. Zelulen fabrikazioan erabiltzen diren produktuak toxikoak dira. zentral haundien kasuan lurreremu haundiak erabiltzeak ere kezkak sortu izan ditu.